Gabriel Conroy den pertsonaia honekin gertatzen da ba bueno, e, familia osoa eta bereziki izekoak, ba e, Gabrielengan ba nolabait ere ba euren e, sostengua ikusten dute, ez? Bai tradizioen sostengua, bai etorkizunaren sostengua eta biz izan duten guzti horren e, sostengua. Nolabait bizitza nola imaginatu duten, ba bueno, ikuztet Gabriel dela ba horren islada eta horren ba ba esperantza, ez? Eizeko Juliana ez eta tanden bat osatzen daite nire aizpa keitekin eta biok biok irudikatzen duguna da e, amaitzear dagoen e, e, kultura bat, ezta? Amaitzear daude baloreak, amaitzear daude gure gure bizitza guztia. Nire papera Merilleinen papera da. Eta ni lagurterekin gurasoa galdu nituen eta izeko julia eta izeko keiten etxera joan nintzen bizitzera. E, nik izla datzen dudana edo nik representatzen dudana azkenean da beraien jarraipena. Baina beraien jarraipena ikuspegi berri batetik. Kan? ez meginenik bera duzka bere aspirazioak bizitzan, berak ez du bakarrik bukatu nahi, amodioa bilatu nahi du. Nik frediren rola jokatuko dut. E, Freddy, bueno, lehenengo itxura hartzea, bueno, lehenengo hori ikusteguna da, errepublika da, e, da, independentista, e, alkolarekin harreman e, oso hona daukana. Euskera aldetik edo zeinek, edozen mailatan ulertu dezaken euskera da, eta hori ere zaindu dugu, beraz, E, bueno, atal guzti horiekin jokatu behar izan dugu eta jokatzen da, eta beti ere publikoaren kanpentsatuz.